Bueno, kaixo, gaur egin dugu Turin Kirolkartea osatzen dugun talde guztien aurkezpena, eta bueno, ekitaldi oso polita izan da, ikusi duzuen bezala argazi ederra ateratzen da hemen gure herriko elizaren eskalinatan, gero eta aur gehiago azkau futbola jolazten, eta bueno, ba, egia esan oso kontentu haude temoraldi hasiera honekin, ze bai neskak eta bai mutilak, ba, oso ondo hasi dute temoraldia, eta bueno, espero dezagun lanean horrela jarraitzea eta emaitza ona hauek lortzea denbora bukaeran. Eskerrik asko gerturatu izanagatik gure evento hau aurkeztera.